daukagu Kristina, François, daukagu Francis, daukagu Ekaitz, daukagu Leire, eta ponenteak daukagu Ainhoa Gea eta Ane Etxanit. Beraz, orain Ainhoa eta Ane, zuek eskainiko diguzuen erakusketa-aldi hau importantia eta nik uste dut oso mamitsua izango dela, eta aurrera, 2030 hor dago, eta helburuak beteko ditugu, bai edo bai, aurrera, zuena da hitza. Egunon denori, bonjour a toutes et à tous. Muchas gracias a Kepa ikaslan, a Jone Teknika por confiar en nosotras. Eskerrik asko Kepari ikaslanetik, Joneri ere teknikatik, guri hitza emateagatik, nik eta guk bien artean egingo dugu, aurkezpen bat plazaratuko dizuegu, eta guk batez ere jasangarritasuna eta aldaketa klimatikoa edo klima aldaketan jarduten dugun enpresa bat gara, eta 20-30 eta garapen jasangarriko helburuetan lan handia egin dugu. Eta guk txandaka hitz egingo dugu, aneketanik, parte harkatuko dugu pantalla, eta hau izango da lehenengo saioa, eta lehenengo saio den aldetik, aurkezpen hauek homogeneizatu nahi ditugu, ikusi dugu dagoeneko ikastetxe asko dagoeneko lanean ari zaretela ikusi dugu, beraz dagoeneko asko jakingo duzue, helburu hauei dagokienez, baina proiektuari begira interesgarria iruditu zaigu lehen saio honi hasiera ematea batez ere bateratzearren, ezta? Testuinguruan bateratu nahi dugu, lehenik eta behin, Euroeskualdeko testuingurua zein den zehaztu, bertako 2030 agenda nola dagoen ikusi nahi dugu, egoeraren jakitun izateko, eta gero, helburu hauen atzean zer dagoen ikusi nahi dugu izan ere, helburu bakoitza ez da kartel huts bat, bertan barruan badaude hainbat helburu edo xede txiki, eta gaur ez gara sakonki horietan sartuko, baina oraingoz edo titularrak edo lerroburuek diotenetetik pixka bat haratago joan nahi dugu, pixka bat sakondu, eta gero pixkanaka ikusi nola bateratu ditzakegu, nola gertura gaitezken lanbide heziketara eta bertako familietara, izan ere horiek ere izango dira gure protagonistako batzuk. Beraz, lehenik eta behin, helburuak eta proiektuaren planifikazioa aurkeztuko ditugu, Jonek dagoeneko zerbait aurreratu digu, baina orain egutegi batean zehatzago ikusi ahal izango dugu. Ondoren testu ingurua landuko dugu, 2030 agenda nola dagoen ikusiko dugu, 2015ean onartu zenetik hainbat aurrera pausu eman dira, eta lurralde ezberdinetan ikuspegi ezberdina eman zaio. Eta, zertzelada batzuk emango ditugu testu inguruaren inguruan, ondoren gaurko lan mardulari ekingo diogu, hau da, helburuak, jarapen jasangarriko helburuak zein diren landuko dugu, eta azkenik, eta batzuk ere egin diozue, puntu honi erreferentzia, izan ere, badira, ikastetxeak dagoeneko lanbide heziketaren alderditik honetan lanean daudenan, eta beraz, ikusi beharko dugu, urrengo saioan egingo dugun lanketari begira, zertan datzan. Helburuekin hasi aurretik, lehenik eta behin, baieztatu nahi nuke, ondo entzuten da, itzulpena, izan ere, momentu honetatik aurrera, asko eta sakon hitz egingo dugu. Hori dela eta hobetu behar badugu zerbait, esaiguzue, audioa geitsi, edo igo behar badugu, esan, edo guri mezu bat bidali, eta gutxienez ongi iristen egin nuke. Gure saioarekin helburu jakinei hasiera emango diogu, eta bertan helburua da gure agenda horren helburu horizontalak zeintzuk diren zehaztu, eta batez ere gure lantaldera zehaztuta.
formanaen lantaldera. Horretarako, hainbat giltzarri landuko dugu. Lehenik eta behin ongi ezagutuko dugu 2030 agenda, zeintzuk diren garapen jasangarriko helburuak eta lanbide heziketari zein ekarpen ekango dioten ikusiko dugu, batez ere bi familia nagusietan, proiektu honetako nagusiak diren familietan. Lehen saio honen helburua aipatu dudan moduan, batez ere ezagutaraztea izango da, eta hori dela eta, ez da oso interaktiboa izango, gainera bideokonferentziaz zaildu egiten da azalpen hau eta parte hartzea egitea. Baina hurrengo saioetan gure itxaropena gutxien ez da, edo nahi genuke modu presentzialean egitea, eta oso saio dinamikoak izango dira. Hori dela eta saioan bertan dinamizatuko dugu lana, eta bertan edukiz gehituko dugu gure lana eta praktika txikiak proposatuko ditugu ondoren parte hartzen duzuen ikastetxeetan erabili ahal izateko. Lehen saio hau aipatu moduan ezberdina da, online delako batetik, lehenengoa delako bigarrenik, eta parte hartze gutxiagokoa izango delako aipatu moduan. Urritik aurrera beste 4 saioak garatuko ditugu, lehenengoa urrian bertan egingo dugu, bertan helburuak lantaldetan landuko ditugu, eta gaur landutakotik pauso bat haratago egingo dugu, ikusiko dugu helburu horiek zein eragin duten lanbide heziketan, esate baterako. Ondoren, hau bukatutakoan, tailerrak egin nahi genituzke bertako printzipioak zehazteko, eta ondoren, abendutik martxorako bidean landu edo pilotatu ahalko ditugun ideiak landuko ditugu. Martxoan bertan gure esperientzia bateratuko dugu eta elkarrekin landu ditzakegun hildoiek zehaztuko ditugu, eta azkenik dokumentu bat edo jardunbide egokien gida bat idatziko dugu maiatzean, azken saioan, hori gero banatzeko eta ikastetxeetan erabili ahal izateko. Orain testu inguruarekin hasiko naiz, 2030 agendaren zertzeladak emango ditugu, eta, segurenik hemen zaudeten askok ongi ezagutuko duzue, baina guri garrantzitsu iruditzen zaigu ondoren ere lantaldetan parte hartuko duten pertsonek, baldintza berdinetan egotea, ezta? Eta denek parte hartu ahal izatea, eta ongi jakitea zertaz hitz egiten dugun helburu hauei dagokionean. Agenda 2030 naziobatuen erakundeak 2015an onartutako plana da, eta jasangarritasunaren, pertsonen arteko berdintasunaren, oparotasunaren eta baken ez justizia unibertsalaren alde egiteko helburua du. 2030 agenda honek garapen jasangarriko 17 helburu ditu, hor ikusten dituzue, logo horretan, biribil horretan. Eta egia da komunikazio aldetik iristen ari dela hainbat eremuetara. Eta honek garapen jasangarriaren esfera guztiak parte hartzen ditu, batez ere alderdi ekonomikoa, soziala eta ingurumenekoa. Agenda honek besteak beste egia da helburu asko biltzen dituela, denek ez dute izaera bera, gero ikusiko dugu nola badiren oso sektorialak diren helburu batzuk, 7. esate baterako, oker ez banago, 7. Zubiri Manteok aipatu du, oker ez banago, energiaren gaia ulantzen ari direla, badira sektorialak diren helburu batzuk, baina beste batzuk zeharkakoak ere badira. Eta ezaugarri berezi bat dute, izan ere elkarrekintza handiak eta sakonak daude. Geroago ikusiko dugu nola garatzen diren horiek. Hau izan da gure agendaren estrategia handietako bat, izan ere maila guztietan asko kostatzen ari den zerbait lortu du. Izan ere benetan zeharkakoak diren politikak zehaztu eta martxan jarri nahi dira, erakunde guzti eragingo digun eta bertako agenda dela eta, helburu handietako bat da hau eta arrakasta handienetako bat ere bai, izan ere 2030 agenda estrategiatzat hartzen denean,
ikusten dugu honek planifikazio mota guztiak barne hartzen dituela erakunde mota guztietan. Horrez gain, printzipio ezberdinak ere baditu eta hauek konstante mantentzen dira agendaren barruan. Batzuek ezagun egingo zaizkizue, lema nagusietako bat hor agertzen dena da, inor atzean ez uztea da, eta honek 2030 agenda laguntzen du, eta azken urteetan ikusi dugu, bizi dugun pandemia honetan, hainbateko eraginatu honetan, mahai gainean zentzu guztietan hau jartzen dela, ez dezagun inor atzean utzi. Beste printzipioetako bat, aurretik aipatutakoetako bat da, hau da, agenda integrala da eta zeharkakoa da. Eta horrek esan nahi du, garapen jasangarriko helburu guztiak biltzea lortzen duela. Egia da agenda hau batez ere herrialdeetara, toki erakundeetara, erakunde mota guztietara, autonomia erkidegoetara zuzenduriko agenda bat dela eta hainbat lekutan defizitak agertzen ari dira. Gabezia batzuk, eta batzuetan, herrialde batzuetan, hizkuntzan ez dakite EASO Politeknikotik Angelek aipatu duela iruditzen zait, hemen Euskadin, 18. helburu bat gehitu beharko genukeela, batez ere hizkuntza eta kultura aniztasuna sustatuko duena, hizkuntza gutxituak dauden herrialdeetan. Baina, era berean, kulturaren esparruan ikusten dugu badirela hainbat ekimen, lanketa gehiago behar dutenak, eta egia da batzuk badiotela agenda honetan kulturaren presentziare handiagotu egin beharko genukela. Baina, zaila da, 100% perfektua izango den tresna bat lortzea, baina agenda honek baditu helburu edo ezaugarri onak, izan ere oso malgua da, eta ekimen hauek guztiak barne hartzea ahalbidetzen du. Horrez gain, 17 helburuez gain, hainbat xede edo mugarri zehazten dira, izan ere honek neurgarriak diren helburuak zehazten ditu eta aurrera pausoen neurketari garrantzia ematen die horrela, adierazle batzuen bidez ikusi ahalko dugu nola aurreratuz goazen eta konparatu egingo ahalko ditugu eskualde ezberdinak edo ikastetxe ezberdinak. Hau da, agenda honek benetan errealistak edo benetazkoak diren tresnak eskainiko dizkigu. Modu globalean diseinatu eta definitutako agenda da, baina egokitzapen bat ere bideratzen du fokalagoa, testu ingurutua eta bertako eskualde bakoitzaren ezaugarrietara egokitua. Horrez gain, beste ezaugarri bat ere badago, ezaugarri nagusietako bat da, gure ustez, bertako aliantzen sustapena, elkarrekin lan egite hori, eta ikusiko duzue, irizpide hori ere agenda osoan agertzen dela. Badago, zehazki 17. helburua, aliantzei dagokienez, edo elkarlanari bideratutakoa dena, baina konstanteki agertuko zaigun elementua izango da bertako helburu guztietan. Helburu hauek, aipatu moduan, 2015 sortu ziren, baina ez ziren ezerezetik sortu, aurrekari batzuk badituzte, eta bertan, 1000 urteko garapen helburuetan dute oinarri ezagun egingo zaizkizue, baina egia da, helburu hauek batez ere herrialdeen ikuspegia hartu zen kontuan eta garapenaren elkarlanari bideratuta zeuden 8 helburu zehatz zeuzkaten, 1000 urteko garapen helburu hauek, eta horietako batzuetan hainbat aurrerapen lortu ziren. Baina, etzen aurreratu beste batzuetan nahi adina. Baina helburu hauekin ikusten dugu 2015-2030 helburuak zehaztu direla eta batez ere aurreko denboraldi horretan edo aldi horretan ezagututakoa aplikatu eta hobetu ahal izan da. Eskarmentutzat erabili dugu. Hau da, 17
helburu hauekin eta 2030 agenda honekin, bertako administrazio publiko, erakunde, enpresa pribatu eta hirugarren sektoreko eta hezkuntzako eragile guztiei zuzenduriko helburuak dira, eurek bereganatu eta txertatu ahal izateko. Horrela, helburu horiek denak elkarren artean bete ahal izateko. Helburuak zehazki aurkeztu aurretik, testu ingurua zehaztuko dugu, Euroeskualde barruko testu inguru hau. Aurretik ere barka eskatu nahi dizuegu, izan ere gu Donostian gaude, eta guk autonomia erkidego honetan ongi ezagutzen dugu gure ibilbidea dela eta batez ere gure Euskadiko testu ingurua zein den, beraz bertatik abiatzen gara. Nafarroa nahiko gertu geratzen zaigunez ezagutzen dugu, baina ez behar bada nahi genuke moduan hezkuntzaren sektorea. Hori dela eta Leireren laguntza izan dugu Akitania berriko testu ingurua ere zehaztu ahal izateko. Nafarroako testu inguruan eta Akitania berriaren testu inguruaren inguruko zalantzarik baduzue edo zerbait zehaztu nahi baduzue zuen testu inguruari dagokienez, guk benetan eskertuko dugu, izan ere behar bada zuen errealitate hori ez dugu hainbeste ezagutzen. Euskadin testu inguru hau batez ere aurreko legegintzaldian abiatu zen, 2017an, Eusko Jaurlaritzaren kanpo ekintzako departamentuak abiarazi zuen, bertan Euskadi Basque Country agenda onartu zen, eta agenda horrek batez ere gobernuaren plana aztertzen zuen legegintzaldi horretarako, eta bertako helburu bakoitza bideratzeko konpromisoak eta tresnak bideratzen zituen. Horrez gain, momentu horretan, 3 adierazle nagusi zehaztu ziren helburu bakoitzerako, eta hor ikusten duzuen moduan, agendaren ibilbide horri esker, urteroko borondatezko txostenak argitaratu ahal izan dira, ikusteko nola heltzen edo nola aurreratzen zen adierazle horietan. Horrez gain, 3 foru aldundiak, bertako eskualde maila zehazten dute, toki erakundeen eta Eusko Jaurlaritzaren artean daudenak 3 lurralde ditugu, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia, eta bakoitzak bere foru aldundia du, eta beraz aldundia horiek ere lan egin dute 2030 agenda horiek toki mailan garatu ahal izateko. Gero, ondoren, legegintzaldi berriarekin 2020an, idazkaritza bat sortu da, transizio sozialaren eta 2030 agendaren idazkaritza nagusia, eta honek apustu sendoa egiten du ibilbide horren aurrera bidean, 2017an hasitako ibilbide horren aurrera bidean, hurrengo legegintzaldiari begira eta aurrean ditugun ondorengo 2030 arterako 9 urte horietan zehaztu behar diren ekintzeak bideratze aldera. Horrez gain, Eusko Jaurlaritza gure administrazio publikoko erakunde nagusi izanik, ibilbide bat egin du, eta bertako udalerri gehienek agenda 21 landu dute, bertan garapen jasangarriaren politika garatzen zen, toki mailan, eta hori, 1991an Rio de Janeiron egindako goi gailur horretatik dator, eta garapen jasangarrirako helburuak biltzeko bilera horretatik. Horrez gain, udal sarea dugu Euskadin ere, bertan udalerriak ere biltzen dira, eta garapen jasangarriaren inguruan egiten diren politikak landu ahal izan dira, eta trantsizioak egin dira, hau da, udalerriek helburuei egiten dieten ekarpena landu da, hau da, Euskadiko udalerriek egindako ekarpeni buruzko txostena argitaratu da, eta transizio metodologiko bat egin ahal izan da, ekimen horretan ere, eta gaur egun udalerriek badute gida praktiko bat, bertan helburu horiek garatu ahal izateko, izan ere, Nazio Batuen Erakundeak pentsatzen du 2030 agenda hau diseinatuta dagoela
batez ere edozein entitatek aurrera eraman ahal izateko, baina udalerrien zeregina oso garrantzitsua da horretan, eta udaletxeetako asko oso atxikita daude, eta baita hainbat enpresa ere udalerri horietan. Baina aipatu moduan 2030 agenda hau sektore anitzekoa da, eta erakunde mota guztietara iristeko asmo horretatik abiatuta lantalde bat garatu zen Euroeskualdeko testuinguru horretan ere bai, gunea, Euskadi 2030 gunea edo 2030 gunea izenekoa, eta bertan hezkuntzako sektoreko eragileen garrantzitsua dago, teknika bertan dago, hain zuzen, Euskal Herriko Unibertsitateak ere parte hartu du gune honetan, bere agenda ere egin du, eta adierazleen panel bat ere garatu du dokumentu baten bidez eskuragarri jarri duena, eta beste unibertsitateek ere eredutzat hartu dutena, helburu horiek garatzalea, horrez gain ingurugelak ere badaude, hezkuntzan, batez ere lehen eta bigarren hezkuntzan laguntzen dutenak, eta bertan ingurumena lantzen da, lehen eskola agenda 21 izenekoa zen, gaur egun izen aldatu eta 2030 eskola agenda izenekoa da, eta iruditzen zaigu orain ere pixkanaka lanbide heziketara iristen ari den ekimena dela. Hori dagokionez Euskadin ikusten dugu badagoela gida praktiko bat bertako erakundeek erabil dezaketena, Euskal Erakundeentzako gida praktiko bat argitaratu zelako publikoki, eta horrez gain badaude hor lanbide heziketarako hainbat ekimen, eta horren barruan sartzen da 2030 agenda bat eta gida bat idaztea. Nafarroari dagokionez, hemen, Nafarroan 2017 inguruan hasi ziren lanean ekimen hauetan, hasiera batean Nafarroako Estatistika Institututik eta hasi ziren lanean, eta bertan Nafarroako egoera ezartzen zuten adierazleak zehaztu nahi izan ziren, horrez gain badute webgune bat, hor Visor Web gisa agertzen zaizuen hori, web visore hori oso intuitiboa da, eta laguntzen du helburu bakoitzera sartzen eta bertako adierazleak zein diren ikusten. Horrez gain, herri edo udalerri mailara ere jaisteko aukera ematen du. 2017an departamentu arteko batzorde bat landu zen, 2030 agendarako, eta horrez gain, Nafarroan 2018an onartutako gida edo agenda bat publikatu zen, eta Euskadiren kasuan gertatu bezala, agenda honek nolabait garapen jasangarriko helburuen ikuspegitik, gaur egun martxan edo abian dauden politika guztiak biltzen ditu, Nafarroako politika guzti horiek biltzen ditu, eta Euskadiren kasuan gertatzen den gisa, dagoeneko jarraipenerako lehen txosten hori argitaratu du, izan ere honi garrantzi handia ematen zaio. Beraz, 2030 agenda eta adierazle hauek biltzen baditugu, lehen jarraipen txosten hori argitaratu da, eta horrek ahalbidetuko digu sektoreko ibilbidea zein den lantzen. Gu berriro ere hezkuntzaren alderdian zentratuko gara, eta Nafarroako lanbide heziketari dagokionez badago plan estrategiko bat, 2017-2020 plan estrategikoa, eta ikusten duzuen gisa, guk pantailazo bat atera diogu, plan horri, hemen ikusten duzue pantailan, hau lotuta dago, 2030 agendarekin, eta interesgarri iruditzen zaigu, izan ere, gero helduko diogu, baina interesgarria da, estrategia puntu honetan, planifikazioa egiten den momentu horretan, edo helburuez hitz egiten dugun momentu horretan, kontuan hartu behar dugu lanbide heziketako ikastetxe bakoitzak ezaugarri ezberdinak dituela. Eta batetik, badago eskaintza, formazio eskaintza bat, berrikuntzaren atala ere, dene partekatzen duten ere, garrantzitsua izan daiteke, lehendik aipatutako
eskaintza hori, prestakuntza eskaintza hori, bueno, batez ere guk zentratuko dugu administrazio eta finantza eta automazio sektoreetan, baina horrez gain, zeharkako gaia izan ohi da organizazio da antolaketa. Eta bertan pertsonen antolaketa dago, bertan langiledia guztia parte hartzen duena zentroan agertuko litzateke, eta bestetik ikasleak daude, eta azkenik eraikinen kudeaketa ere garrantzitsua da, izan ere kudeaketa horretan hondakinak sortzen dira, energia erabiltzen da, eta hau aipatu nahi nuen hasiera honetan, gero zentzuzkoa izango delako aipatuko dugunaren arira, barkatu. Vale, eta Akitania Bestetik, Akitania dagokionez, berriari dagokionez, bai aipatu eskualde mailan ez dagoela ez dago agendarik bere horretan, baina badago estrategia bat. Estrategia bat, Niotarra izanekoa. Bai, barkatu soinu arazoren bat izan dugu. Neoterra izeneko helburu hori dago, eta bertan zeruertza du. Eta estrategia hau batez ere Beraz, Akitaniari dagokionez, nekazaritza, energia eta agrikulturari dagokionez, nekazaritza dagokionez dago, eta meka konpromiso ditu. Dezakegu ere badagoela web ikusgailu bat, bai, adierazleak ematen dituena eta eskualdeka sartaiteke ikusteko Akitania berrian zer egiten den. Ikusten dugu nola lotzen diren eskualde bakoitzeko helburuak jasangarri garapen jasangarriko helburuekin. Adibidez, 3 garrenak bizimoduen eta ohituren bilakaera, hori 4. dagokio eta 12. ere bai. Bestalde, Akitania berritik seinalatu nahi zuten badagoela eskualde eskema bat garapen ekonomikorako eta ikerkuntzarako, eta hor 7 printzipio dituzte, eta ongi ulertu badut lurraldeko eragile desberdinak lantzen dituzte. Eta nahiz eta ez den 2030 agendari lotua, halere lurralde mailan behintzat printzipio horiek lantzen dituzte. Eta azkenik hezkuntza arloari dagokionez Akitania berrian Frantzia estatu mailan badago webgune bat ikusteko garapen jasangarrirako helburuak zeintzuk diren, eta gero badute Bademecum deituriko dokumentu bat garapen jasangarria garatzeko hezkuntza mailan, eta gero txosten pedagogiko bat ikastetxeentzat. Gero badute webgune bat, eta webgune horretan garapen jasangarrirako hezkuntza aipatzen dute, eta hor hainbat tresna proposatzen dituzte hezkuntza alorrean garapen jasangarria lantzeko. Eta segitu aurretik, hasi gara, beraz, informazio guzti hau zabaltzen, baina ez dakit argi gelditzen den, ez dakit norbaitek zerbait gehitu edo sakondu edo zehaztu nahi duen orain arte aurkeztu dugunetik. Hitz egin nahi badau edo zeozer aportatu nahi badau eskualtzatzeko ere. Es posible levantar la mano si alguien quiere comentar algo. Aurrera. Vale, si no seguimos, Bien, si n'y a pas de réaction, nous allons... segituko dugu, beraz.
Después de daros unas pequeñas pinceladas, bueno, pues un poco del contexto de las tres regiones. Beraz, orain arte, hiru eskualdeetako edo lurraldeetako egoera aurkeztu dizuegu laburki, Cada uno desde su contexto, desde su centro. Eta bakoitzak bat bere aldetik lantzen ditu gauza hori. Eta orain, proposatu nahi dizuegu ariketatxo bat, galdera bat egingo dizuegu, begiratu batean, 17 garapen jasangarriako helburu hauetatik zeinetan laguntzen du batez ere lanbide heziketak. Pues sí que un poco desde la perspectiva de estas dos familias, pero sí que es verdad que hoy pues a lo mejor tenemos Eta que vienen de otras baditugu, egia da guk hemen bereziki automozioa eta lantzen dugula, baina beste arloei ere egin diezaiokegu galdera hori ez. Eta erantzuteko badago aplikazio bat, hemen daukazue, eta proposatzen dizuegu telefono mugikorra hartzea edo ordenadoreko nabigatzaile bat, eta hor agertzen den webgunean, 3v bikoitza, menti.com webgunera sar zaitezkete, hor kode bat eskatuko dizue, guk emango dizuegu kode bat orain pantailan, eta gero galdera honi erantzun beharko diozue. Zure ustez, zer laguntzen dio garapen jasangarriari lanbide heziketa, zertan laguntzen dio. ODS-ak gazteleraz daude, baina pentsatzen dut gure itzultzaileekin ez dela arazorik izanen, eta orain beraz, pantailan ikus dezakezue gainaldean, ez dut ikusten, baina Ainoa, kodea ikusten da gainean, ez da? Bai, hori da, pantailaren gainaldean kode bat agertzen zaizue, beraz, 3v bikoitza menti.com webgunera sartu eta kode hori sartu, eta segidan agertuko zaizkizue galderak, eta beraz, hor zuen ikuspegitik zein helburu dagokion seinalatu beharko duzue. Lasaitasunez hartuko dugu, eta ariketa hau egiten dugu, zeren naiz eta zuetako batzuk azabiltzaten helburu horiek lantzen, beste batzuek ez dakite baitezpada zer dagoen helburu bakoitzaren atzealdean. Eta ikusten duzue, helburu bakoitzak izenburu bat eta irudi bat daukala, baina nahi genuke zuek intuitiboki irudi eta izenburu hauen bidez hautatzea zein helburu den egokiena galderari. Eta ikusiko dugu ze diferentzia dagoen zuzenean, bai, erantzunen arabera. Donc, beraz, hemen ikusten dugu batzuek erantzuten dabiltzala, eta ikusten dugu zenbat erantzun ematen ari diren. Beraz, jakinda, jendea zera prestankuntza alorretik datorren, noski pentsa dezakegu, hori, laugarrena, gero 8 ere bai, nagusitu daitezkeela. Beraz, 5 minututxo edo hartuko ditugu, hau lasaiki hartzeko eta oraintxe komentatuko ditugu. Eta galderarik edo baldin baduzue, lasai egizue.
Bueno, pues si hay alguien que esté contestando Bueno, todavía en este tiempo, norbaitek ya denbora les digo que pixkat podríamos contestar gehixoago 21 personas behar badu, y ikusten dut podemos ja ir viendo, como decíamos, 24 erantzun dutela, bueno, pues que efectivamente los ODS que eta más han noski salido, pues bueno, gehien todos agertzen tienen diren relación con la helburuak, dugu igualdad laugarrena, de género y es un ODS muy transversal. gero Dicho que genero berdintasunarena oso zeharkakoa dena, gero a la reducción de las desigualdades. Sabemos que la lan educación duina es eta fundamental ekonomia para hazkundea, eta poder industria avanzar en berrikuntza muchos eta países. azpiegiturak, Otras también van gero hace referencia desberdintasunen a infraestructuras y conocimientos. txikitzea, Las familias profesionales que estáis hoy, pues eta también es bastante bueno, pues, estratégico, digamos. logikoa da edo estrategikoa da hemen zaudeten lan Los centros de formación, familien más allá de ser centros educativos, también son arabera eta organizaciones donde trabajan personas y se consumen recursos. Entonces, bueno, nosotras estamos tomando nota en paralelo y luego gu ari gara orain notak hartzen, erantzunak ia bukatzen, eta bukaeran beste galdera bat egingo dizuegu eta ikusiko dugu ze aldea izanen den hasieratik eta ondoren. Beraz, aurkezpenera itzuliko gara orain. Sin más dilación, vamos a pasar a los ODS. Vale. Bueno, pues arrancamos con los 17 ODS. Beraz, 17 helburuekin hasiko gara, beraz, animo guztioi. Pixka bat luzetxo izango da, asko direlako helburuak, baina saiatuko gara ez gara jaitsiko agenda, 2030 agendaren xehetasunetara hurbilduko, baina saiatuko gara ikusten ze aspektu lantzen dituen agenda horrek, eta helburu bakoitzarentzat lanbide prestakuntzarekin zerikusteko hori duten aspektuak aterako ditugu. Zeren gure edo zuen ikastetxeetan eta komunitate berezi bat baitago, bai irakasleena, baita ikasleena, eta hori kontutan hartu behar dira. Beren lehenengoa da pobreziaren bukaera, eta izenburu oso laburra du, baina 2030 agendak beste izenburu luzeagotxoa ematen diona eta pobrezia mota guztiak desagertzea mundu osoan. Eta helburu honekin muturreko pobrezia landu nahi da, hori da bereziki beste herrialde batzuetan ematen dena, garapen bidea dauden herrialdeetan, baina horrek ere asko aipatzen du pobrezia bere dimentsio guztietan, eta hori importantea da, zeren gure testuinguruan pobrezia gertatzen da, ematen da. Pobreziaren dimentsio desberdinak ere aipatzen dira, eta biztan da, lanbide prestakuntzara sarbidea edukitzeak horrek aukera ematen duela pobrezia dimentsio batzuen kontra borrokatzeko. Gero ere bada gizarte babes mailan egiten den guztia, gero badago ere oinarrizko zerbitzuetarako eskubidea eta horiek eskuratzeko gaitasuna edo aukera. Eta gero bada beste puntu bat, nahiz eta ez duen asko ikusteko lanbide heziketarekin, baina gustatzen zaigu ezen oso luto baita 13. helburuarekin, eta bestelako helburu batzuekin ere, eta 2030 agendak zehazten du pertsona zaurgarriak
klimarekin eta bestelako hondamendiekin lotutako fenomenoen eraginpean daudela, beraz, hori kontuan hartu beharrekoa da, eta erakunde batzuentzat oso importantea da, helburuak elkarren artean koherentzian ezartzeko, eta azkenik badugu beraz, ODS, helburu bakoitzarentzat badira kodeak, beraz, lehenarentzat bada bat, eta gero, zehazten doaz, izki batzuekin, A, B, C, eta beste. Beraz, helburu guztiak gero horrela zehaztuak edo xehetuak izanen dira, eta adibidez, 17. Helburuak lankidetza maila guztiak lantzen ditu. Bigarren helburuari dagokionez, uste dut 3 baizik ez dutela helburu hau izendatu. Lanbide heziketak behintzat landu daitekeela pentsatzen duzuenak. Beraz, izenburu osoa da, gosea amaitzea, elikagai segurtasuna eta elikadura hobea lortzea eta nekazaritza jasangarria bultzatzea. Beraz, elikagai malnutrizioaren amaitzea ere helburu etako bat da, helburu handi horren barnean. Askotan, barneko politikak izan daitezke ikastetxeetan, adibidez, elikadura mailan, adibidez, irakasleek edo aukera izan dezaten beren jateko pausa egiteko eta hori janari edo jaki arduratsuak edo jasangarriak eskuratzeko aukera ematea. Gero asko aipatzen dute ere belaunaldien arteko jarraikortasuna. Gero, 5. puntuan hazien eta lanatutako landeren eta abeltegietako animalien aniztasun genetikoa ere asko aipatzen da, eta azkenik garapen bidean dauden herrialdeak ere kontuan hartzen dira, landa eremuetako azpiegiturak, ikerkuntza eta nekazaritza hedapenerako zerbitzuak, garapen teknologikoa eta landaren eta beren gene bankuak. Eta lanbide heziketan egia da, badirela maila horretako ekimen batzuk. Ainhoak eta nik pixka bat handakatuko ditugu helburu hauek, behintzat hauena aurkezpena, eta zuetako batzuk behintzat esan diguzue, gauza batzuk bidean dituztela zuen ikastetxeetan, baina edozein momentutan bidean daukazuen proiekturen bat edo aipatu nahi baduzue, egizue. Beraz, 3. helburua, osasuna eta ongizatea, eta beraz, helburu horren izenburu garatuagoa litzateke guztiontzat eta adin guztietan bizimodu osasungarria bermatzea eta ongizatea sustatzea. Beraz, behar bada gaurko taldearentzat ez da baitez bada hain estrategikoa helburu hau, baina helburu hau oso zeharkakoa da eta bereziki pandemia egoera honetan. Beraz, hor aipatzen da epidemiekin eta gaixotasun kutsakorrekin amaitzea, osasun mentala eta ongizatea ere aipatzen da, osasun fisikoaz haratago, gero mendekotasuna sortzen duten sustantzien gehiegikotasuna ere aipatzen da. Eta azken urteetan
salud con la movilidad. Entonces, Osasuna eta mugikortasuna ere uztartzen dituzte, como bien ha bereziki comentado, trafiko estamos istripuen trabajando en alorretik, badakit zuetako batzuk pues, ari direla al centro de Zaragoza, mugikortasun jasangarria eta y se bizikleta utiliza ibilbideak sobre eta todo, pues, con lantzen, eta nik todas uste las dut horrek nonbait baduela zer ikustekorik también el derecho osasunarekin. universal a servicios de salud y sexual y reproductiva. Gero sexu osasunerako zerbitzuak eta ugalketa zerbitzuak baliatzeko aukera unibertsala. De contaminación al aire, muy relacionado con la movilidad. Y por supuesto, Gero airearen, uraren eta lurzoruaren kutsadura, eta azkenean badugu txertoen gaia orain arte behar bada guretzat gainditua zirudien gaia zen, baina gaur egun puri-purian dago. Eta laugarren helburuari dagokionez, edo behintzat nik uste dut hori zela gehien izendatu duzuen helburuetako bat, eta nik uste dut helburua dela guztiontzako kalitatezko hezkuntza inklusiboa, naiz bidezkoa bermatzea eta etengabeko ikaskuntzarako aukerak bultzatzea, eta horren atzealdean dagoen guztiarekin eta aurrekoarekin lotura eginez, Anek esan duen bezala, azken urteotan osasuna eta ingurumenaren arteko lotura egiten da, baina ikusi duzuenez bere aurrekoan osasun mentala eta aipatzen dira, eta azken alditan egin ditugun bileretan edo foroetan kultura eta hezkuntza ere aipatzen direla edo balioan ezartzen dira, bereziki konfinamenduak agerian eman dituen gauza guztiekin, gauza horiek uste dugu hezkuntzarekin lotu behar direla, kultura bat edukitzea oso importante dela, eta horrek ongizate eta ongizate profesionalarekin zer ikusteko handirik duela. Beraz, 2030 gendan, ez da behar bada hain argiki zehaztua, baina nik uste dut dena den apuntatuko dugula datorren saioetan gai horiek gehiago sakontzeko. Beraz, kalitatezko hezkuntzari dagokionez, saiatu behar da kalitatezko prestakuntza teknikoa, profesional eta goemalakoa eskuratzeko aukera berdintasuna ematea, geroz eta gazte eta heldu gehiago izatea beharrezko diren gaitasun tekniko eta profesionalak, enplegu eta lan duina lortzeko eta ekintzaileetan aritzeko, eta horrek lotura badu 8. helburuarekin, eta egia da gehienek 8. helburua ere seinalatu duzuela, zeren lotura nabarmena da lan merkatuarekin, lanbide heziketa eta enpresen arteko lotura nabarmena da. Gero hezkuntzan genero arloko desberdintasunak desagertaraztea, eta bai hezkuntza mailan guztietan, bai lanbide heziketan berdintasunez sartzeko aukera bermatzea, eta beraz saiatu behar genuke sexuen arteko pisu desberdinak edo presentzia edo ordezkaritza maila desberdinak orekatzea. Uste dugu gai interesgarria dela, eta nik uste dut adierazle batzuen bidez aski erraz neur daitekeen gauza bat izan daitekeena, bereziki automozio alorrean, eta administrazioan ikus dezakegu baten eta bestean sexuak ez direla batere berdin ordezkatuak. Gero beste litzateke gazte guztiak eta helduen ehuneko handi bat alfabetatua daudela eta oinarrizko aritmetika nozioa dituztela bermatzea. Helburu hau markatu zen kurrikulum mailan behar dena benetan sartzeko, zein izan ere ikasketa arloa pixka bat denek gaitasun minimo eta orokor batzuk
izan ditzaten, gero lanean izango direnean, gaitasun minimo horiek izan ditzaten, eta ikusteko zertan hobetu ditzaketen beren helburu horiek. Se habla también de las instalaciones educativas, de construir y adecuar instalaciones educativas que tengan en cuenta las necesidades. Gero, seigarren puntuak hezkuntza instalazioak eraikitzea eta edukitzoa aipatzen du. Ikaskuntza ingurune seguruak bermatu behar dituztela, eta beraz ikusten duzue formakuntzaz haratago saiatzen gara ere instalazioak egokitzen. Bosgarren helburua, genero berdintasunari dagokiona, hau ere nahiko izendatu duzue, gure lehengo mentimeter honetan, oso zeharkakoa baita. Beraz, genero berdintasuna lortzea eta emakume neskato guztiak ahalduntzea. Beraz, helburua litzateke emakume eta nesken aurkako diskriminazio bukatzea, emakume eta neska guztien aurkako indarkeria modu guztiak akabatzea. Etxean eta familian arduren banaketa sustatzea. Eta badakigu formakuntza edo prestakuntza zentroetan badira politika batzuk genero berdintasuna modu batera edo bestera lantzeko eta bereziki gizonen ardura partekatzea sustatzeko. Zentzu horretan ere, emakumeek parte hartze erabatekoa eta eraginkorra izatea eta lidergorako aukera berdintasuna izatea bizitza politiko, ekonomiko eta publikoko erabakiak hartzen diren maila guztietan. Eta azkenik emakumeen ahalduntzea sustatzea. Eta badira lanbide heziketako familia batzuk oso femeninoak edo direla ez dakit zuzen esaten dudan, baina ideala litzateke hori irantzea gizartea orekatuagoa izan dadin. Como antes ha comentado Ainhoa, todos los ODS, hay de los 17 ODS existen ODS de diferente naturaleza, como hemos visto, pues hay algunos que son mucho más transversales. Ikusi dugu badirela hainbat helburu transversalagoak edo zeharkakoagoak direnak. Lehen aipatu direnak badirez genero berdintasuna izango litzateke zeharkako gaietako bat, baina badira beste batzuk sektorialagoak edo arlokoagoak. Eta hemen dauzkagu 6 horien artean. Eta honetan, ikusten dugu, neurgailuan behintzat, ez dakit, 4 edo 5 erantzun bakarrik jaso ditugu honen inguruan, baina, hau da gutxi gora bera zer den atzean dagoena. Hau da, uraren saneamentua guztientzako bideratzea horien artean. Eta, lehenik eta behin, edateko ura lortzeko aukera unibertsala izan behar dugu, arrazoizko prezioan, bestetik saneamendu eta higiene zerbitzu egoki eta bidezkoetarako aukera izan behar dugu, eta horrek garrantzia gero eta handiagoa du, uraren kalitatea hobetu behar dugu, kutsadura murrizteko, bestetik baliabide hidrikoen erabilera eraginkorra ere areagotu behar dugu, eta urekin lotutako ekosistemak beste eta berrazartzea da azkenekoa. Hori ere ezinbestekoa da urpeko bizi hori laguntzeko. Hau, helburu hau behar bada nabarmenetako bat edo azpimarratuenetako bat da, gaur landuko ditugun familien artean, baina badakigu automozio ikastetxeetan, non tailerrak edo olio jakin batzuk erabiltzen diren, edo kaltegarriak izan daitezkeen gaiak erabiltzen diren, hor kontuan hartu behar dugu zein den araudia, zein den legedia eta legeditik haratako murriztu egin behar dugu baliabide horien kontsumoa eta beste uraren tratamendu egoki bat egin behar da edo gai horien tratamendu egoki bat urak kutsa ez ditzan
edo saneamendu hori ongi bidera dadin. 7. helburuari dagokionez, hau ere nahiko sektoriala edo arlorrekoa da, baina egia da, honek energia eskuragarri jarri nahi duela, eskuragarri, fidagarri, jasangarri eta modernoa bermatu nahi du guztientzat, horre pantailan agertzen bezala, eta gure zentroak edo gure ikastetxeak lehen aipatu moduan erekinak dira, ezaugarri jakin batzuk dituzten, eta horrez gain azken urteetan ikusi dugu bertako efizientzia energetikoa hobetzeko saiakera handiak egin direla erekinetan, horrez gain beste hainbat programa daudela, bertako efizientzia edo eraginkortasun hori bideratzeko, badakigu bestetik izarraitzen esate baterako Burunet martxan duzuela eta bere helburua hori da, azken batean bertako energia kontsumoa murriztu nahi du, zentroetako energia erabilera bideratu nahi du, eta ikusten dugu bertako familia horietan estrategikoenetako bat eta antolaketari dagokionez ere hau azpimarragarria den helburuetako bat dela iruditzen zaigu. Laburki bada ere, bai aipatu behar dugu, bertako eskuragarri dauden zerbitzu energetikoak mundu denentzat eskuragarri jarri behar direla, izan ere pobreziarekin lotura dago lehen ODS horrekin edo lehen helburuarekin, bestetik energia berriztagarriak sustatu nahi dira eta azkenik lankidetza ere sustatu nahi du, informazio eta teknologia bideratu nahi dira, bertako energia berriztagarri eta energia garbien alde, eta garapen bidean dauden herrialdeen azpiegiturak ere hobetu nahi dira, eta teknologia ere hobetu nahi da herrialde horietan. 8. helburuari dagokionez, iruditzen zaigu guri eta zuek ere horrela ikusi dugu, 4. batera hau dela helburu nagusietako bat lanbide heziketari dagokionez eta aipatutako helburuei dagokienez. 8. helburu honek guztien hazkunde ekonomiko jarraitu inklusibo eta jasangarria bideratu nahi du osoko enplegu produktiboa eta lan duina sustatuz. Hau erabat lotuta dago beregi lanbide heziketarekin eta enpresa munduarekin. Ekintzailetasunari dagokionez, edota bertako lanbideratze zuzenari dagokionez ere, beraz, helburu honetan, perspektiba makro batetik helburu ekonomikoa hor dugu, ez dugu ahaztu behar, aurreko krisialdi ekonomikoan eta orain pandemiak eragindako krisialde honen eraginez ez dugu ahaztu behar, berriro ere hazkunde bidean hasten garenean edo berreskuratzen hasten garenean gure ekonomia hori, lehengo ekonomia hori, ezin dugu ahaztu dozein prezio ordaintzeko prest egon behar dugula. Izan ere, duintasun maila batzuk bermatu behar ditugu lan munduari dagokionez, lanpostuei dagokionez, eta bestetik baita ingurumenari dagokionei ere. Hori da beti ere gure filosofia garapen jasangarria hitz egiten dugunean. Beraz, helburu honen atzean ere, ekoizpena sustatu nahi da, eta berrikuntza teknologikoaren eta berriztagarri teknologikoaren artean produktibitate hori handitu nahi da, eta hemen lanbide heziketak garrantzia du, izan ere lan asko egin du modernizazio eta berrikuntzaren ataleetan. Horrez gain, ekoizpen jarduerak, lanpostu egokien sorrera ere sustatu nahi du, lehen ere aipatu dugu, sormena eta berrikuntza bultzatuz. Horrez gain, mikroenpresa eta enpresa txiki eta ertainen eraketa eta hazkuntza ere sustatu nahi da, eta baita finantza zerbitzuak eskuratzen bidez ere. Bestetik, badago hazkunde ekonomikoa ingurumenaren degradaziotik bereiztea, hori ere hor dugu, puntu hori. Horrez gain, enplegu oso eta produktiboa lortu nahi dugu, eta lan egokia lortu nahi dugu emakume eta gizon guztiontzat, baita gazteak eta desgaitasunen bat duten pertsonak barne. Eta hori da lanbide heziketaren helburuetako bat, izan ere, desgaitasuna duten emakumeak eta emakumeak ere hor daude, eta beraz, helburu honek oso gai jakina bideratzen du, batetik hazkunde ekonomiko eta lan mundua lantzen ditu, baina bestetik baita berdintasuna eta aukera berdintasuna ere. Eta bestetik bertako arriskurik gabeko lanpostuak sustatu nahi ditu.
Eta helburu honetan, bestetik, turismo jasangarria ere barne hartzen da. Eta hemen, dauden familien artean, ez dizue segurenik zuzenean eragingo turismoko puntu honek, baina, bai, barne hartzen du. Bestetik, 14 lagunek behintzat aipatu dute beste ODS edo beste helburu hau. Helburu honek azpiegitura erresilienteak eraiki nahi ditu, industrializazio inklusibo eta jasangarria bultzatu eta berrikuntza sustatu. Honen atzean zer dago? Batetik, azpiegiturez hitz egiten du helburu honek, eta bertan erresilienteak izango diren azpiegiturak nahi dira eraiki, eta batez ere klima aldaketari eta horren eraginei eutxiko dieten eraikinak eta azpiegiturak osatu nahi dira, eta baita ere indartu egin nahi dira bai tokiko, bai mugaz gaindiko azpiegiturak ere, eta hori proiektu honen helburu nagusietako bat da. Horrez gain, industrializazioari ere heltzen dio modu jasangarrian, eta helburu honetan ikusten dugu bai batez ere automozioan familiak dauden helburuetan, eta hanek aipatu moduan, segurenik egongo dira hainbat tailer zuen lanbide heziketako zentroetan, eta beraz enpresa baten gixako jarduna ere barne hartzen dute, izan daiteke enpresa bat, tailer bat, eta zentzu horretan, eta batez ere ingurumenaren zaintzari dagokionez, legedia bete behar da, eremu guztietan, bai ura, bai hondakinak helburuetan, eta beraz, iruditzen zaigu, helburu hau ere, garrantzitsuenen artean, azpimarratzekoa zela. Horrez gain, ikerketa zientifikoa bultzatu eta industria sektoren ahalmen teknologikoa hobetu nahi du, berrikuntza sustatuz, eta garapenari begira, hemen badira 3 puntu ikusten dituzten bezala. Batetik, garapen bidean dauden herrialdeen azpiegitura jasangarriak eta erresilienteak garatzea, bestetik garapen bidean dauden herrialdeentzat teknologia, ikerketa eta berrikuntza sustantzia, eta bestetik informazio eta komunikazioaren teknologiako sarbidea dutela bermatzea, eta interneterako sarbide unibertsala eta arrazoizkoa izatea. Hemen ere, dira hainbat esperientzia, ezagutza trukeak egin dira, hezkuntza mailako sektore ezberdinetan eta maila ezberdinetan, bai unibertsitate mailan, bai lanbide heziketako ikastetxeetan. 10. helburuak, aurretik ere aipatu da, hemen 13 erantzun jaso ditugu, honi dagokionez, beraz, nahiko altua da erantzun kopurua, eta hemen ere, desberdintasunak murriztea da helburu, eta Ainoak aipatu duen moduan, nahiko zeharkakoa da, eta beraz, beste helburuetan ere, puntualki bada ere agertu da, helburu edo xede txiki horietako bakoitzetan aipatu dugunean lan duina, kalitatezko hezkuntza, horretarako, sarbide berdina izan beharko genuke. Beraz, hemen, aipatu moduan, berezia da, oso zeharkakoa delako, eta batez ere, inklusio soziala aipatzen du, ekonomikoa eta politikoa ere, beren adina, sexua, desgaitasuna, arraza, etnia, jatorria, erlijio egor ekonomikoa, beste duzen balintza izanik ere, aukera berdintasuna ere bermatu nahi du, eta emaitzen desberdintasuna murriztu nahi du, eta horretarako diskriminazioko lege, politika eta praktika kentzea du helburu, eta zentroetara hori ekarri eta nolabait bertan berdintasun politikak txertatu daitezke, edo genero aniztasunaren politikak txertatu daitezke, edo identitate sexuala sustatzeko, edo berdintzeko helburuak ere bai. Horrez gain, pertsonen migrazio eta mugikortasun ordenatua, segurua eta arautua eta arduratxoa albidetu nahi du. Ikusten dugu azken urtean hauetan, hau nolabait garrantzitsuen izango den puntuetako bat izango da, gaur ikusten dugu zeutan zer gertatu den esate baterako. Eta lanbide heziketari ere eragin diezaioke, izan ere, nahiz eta hemen zaudeten familiak behar bada honetan lanik ez duzuen egingo gaur, hain ukigarria edo kurrikulum barruan txertatzen ez dena izanik ere,
egia da pertsonak formatzen ari garela eta zeharkako gaia dela hau. Eta bestetik, garapen bidean dauden herrialdeei dagokionez, tratu berezi barkatu eta bereiziaren printzipioa aplikatu nahi du helburu honek, beraz oso zeharkakoa den helburu batez ari gara, eta ikastetxe gisa, eta komunitate mailan ere, bai ikasleen, bai irakasleen aldetik, proiektu askotan segurenik presente eta azpimarragarri izango da. 11. helburua lehen aipatu moduan, badu berezitasun bat, bertan hiriak eta giza kokagune inklusiboak, seguruak eta erresilienteak eta jasangarriak izan nahi da, hobetu nahi du aspektu horretan, eta hemen egia da, eta ikusi dugu 2030 agendak ezinbesteko zeregina duela tokiko erakundeetan, eta bestetik egia da, agenda horri heltzen diogunean ikuspegi ezberdinetatik, ideia hori, edo komunitate edo hiri baten ideia hori egokitu egin dezakegu goitik bera, ala betik gora. Esate baterako hemen euroeskualdea adibide egokia izango litzateke, bertan badago lurralde logika bat, bertako muga politiko edo fisikoetatik haratago eta badago errealitate bat. Beraz, visualizazio bat egin dezakegu, ikus dezakegu zer egin daiteken euroeskualdearen alorretik eta baita beste aldetik ere, lanbide heziketako zentro handi bat dugunean, esateaterako edo baliabide asko dituen zentro bat dugunean, hau egokitu ahal dezakegu, eta mikrohiri horretara egokitu dezakegu. Beraz, hau mikrosistema txiki bat izango litzateke. Eta, helburu honetan batetik badaukagu garraio seguru, jasangarri eta irisgarriak bideratzeko, bertan segurtasuna, bideen segurtasuna hobetu nahi da, eta arreta berezia jarriko zaie ahultasun egoeran dauden pertsonei, emakumei edo desgaitasunen bat duten pertsonei. Honek hau ere benetan zentzuzkoa da, mugikortasunaren ikuspegitik, euroeskualdari dagokionez. Horrez gain, munduko kultura eta natura ondarea babestu eta zaindu nahi da. Orokorki, bestetik hondamenik eragindako hirietako pura murriztu nahi da. Hirietako per capita ingurumen inpaktu negatiboa murriztu nahi du. Eta berdegune eta espazio publiko seguruak, inklusiboak eta irisgarriak izateko aukera unibertsala dela berbatu nahi da. Hemen, Euskal Herriko Unibertsitateak badauka, eredu bat, adierazi dugu lehen ere, adierazleen panel bat osatu duela, eta kasu hauetan, unibertsitateak bai ikusi duela 3 eremu garrantzitsuak, 3 kampus garrantzitsu horietan, 3 hiriburuetan dauden kampus horietan, kampus horiek bai direla mini hiri moduko batzuk, eta hiri bateko ezaugarri ia guztia dauzkatela, eta horrez gain administrazioarekin harremana ere bermatzen dute. Beraz, estrategia guztian, eta batez ere hau, bizikidetzari lotuta, edo sozializatzeko espazioai dagokionez, aire librean, eta gune berdeak aipatzen direnean, bai indartu nahi direla gune berde horiek, eta bertan, izan ere, ikasleak bertan bizikidetza jardueraiek burutuko dituzketelako. Horrez gain, badira hiriguden, hiri-ingurune eta landa eremuren arteko ekonomia, gizarte eta ingurumen lotura positiboak babesteko helburua, eta azkenik helburu guztietan gertatzen den gisa aurrerapen txikieneko herrialdei babesa eman nahi zaie eraikin jasangarriak eta erresilenteak eraiki ahal izateko tokiko materialak erabiliz. 12. helburuari dagokionez, eta nik 10 erantzun jaso ditut, honi dagokionez, eta bertan kontsumo eta ekoizpen modalitate jasangarriak formatu nahi dira. Kasu honetan, iruditzen zaigu, ikastetxe bakoitzeko hezkuntza ekintzetik haratago, bakoitzak baduela bere antolaketa bat, badauka bere eraikin bat, eta baliabide batzuk erabiltzen ditu. Eta hau nahiko esanguratsua da,
batez ere bertako baliabide natural horien kudeaketa jasangarriaz hitz egiten dugunean. Eta iruditzen zait, erabaten, Zubirik ere aipatu du, dagoeneko hondakinen gaiari heldu diotela, eta iruditzen zait ikastetxe gehienok izango duzuela nolabaiteko politika bat, birzikleta sustatzeko, hondakinen bilketa selektiboa bideratzeko, edo, bertako baliabide horiek modu jasangarrian erabiltzeko. Eta, hau ere, behar bada ez dago hezkuntza eskaintzearekin, edo prestakuntza eskaintzearekin erabat lotuta, baina eraikintzareten heinean ere, hainbat proiektu izango dituzuen martxan dagoeneko. Hemen ikusten dugu, eta gure 2030 agendako beste helburuetako bat da, erdiraino zehazki murriztu nahi da bertako energia erabilera. Ikusten dugu, nutrizioarekin gertatzen den gisa, eraikin hauetan, elikagaiak ere erdira murriztu nahi dira, eta ikusten dugu denek behar bada ez dute jantoki zerbitzu eskainiko, baina bai ikasleek, bai irakasleek ere bertan autorduak egingo dituzte, eta eskaini nahi da zentro ezberdinetan hainbat proiektu izatea, bertako elikagaiak gal ez daitezen. Horrez gain, bertako produktu kimikoen kudeaketa bideratu nahi da, berden bizitza ziklo osoan, bestetik atmosferara edo lurrera duten eragina ere, eta urtean duten eragina ere murriztu nahi da, 6. helburuak egiten duen gisa. Bestetik berrerabili, hondakin gutxiago sortu nahi da, prebentzio murrizketa birzikleta berrerabilaren bidez. Enpresak ere animatu nahi dira, bereziki handiak eta transnazionalak, jardunbide jasangarriak hartzea eta jasangarriak buruzko informazioa sartzera, beren txostenak aurkezteko zikloan, eta ziklo formatiboetan, administrazio eta finantzen ziklo formatiboetan, ikusten dugu nola gero enpresa ezberdinetara joaten diren, eta bertan nolabait protagonista izan daitezke, gure ikasle hauek, karpen hauek egiteko, eta, bideratzaile izateko. Horrez gain erosketa publiko praktika jasangarriak sustatu nahi dira. Erosketa publikoak izan edo ez. Izan daiteke, ikastetxe barruan, nolabait papertegi produktuak, edo jasangarritasun irizpideak bete beharreko produktuak erosterakoan. Bestetik, mundu osoko pertsone berrezko informazio eta ezagutza dituztela bermatu nahi da, garapen jasangarri lortzeko, eta antorekin bat datorren bizi estilo edukitzeko. Eta garapen bidean dauden herrialdei dagokionez, haien zientzia eta teknologia ahalmena sendotu nahi da, kontsumoetako izpen modalitate jasangarriagotarantz bidea egiteko. Eta, aurretik ere aipatu den moduan, garapen jasangarriei izaten diren eraginak zaintzeko tresnak sortu eta aplikatu nahi dira, turismo jasangarria lortzeko eta lanpostua lortuko dituena, eta tokiko kultura eta produktuak sustatuko dituena, 0 kilometrokoak, izan ere ikusten dugu azken urte hauetan honek gero eta garrantzi handiagoa hartu duela. Urrengo 3 helburuak, 13, 14 eta 15, sarritan batera aurkeztu ahal izaten ditugu, izan ere hauek ingurumenari lotuta daude, eta lehenengoak, klima aldaketaren aurrean ekintzak egin nahi ditu, neurri urgenteak hartu nahi ditu, eta haren ondorien aurka egin nahi du, eta bai lehenengo helburuan, bai beste hainbat helburuetan, aipatu da eta erreferentzia egin zaio klima aldaketari, badakigu hori berehala gertatuko den errealitate bat izango dela, eta bertako emisioak murrizteko planifikazioa bideratzetik haratago, egokitzapen bat ere planifikatu beharko dugu, beraz, resilientzia indartu nahi da, eta egokitzeko ahalmena sendotu nahi da, bertako hondamendi naturali dagokionez, bestetik klima aldaketari lotutako neurriak sartu behar dira politikan, estrategia eta plan nazionaletan, bestetik, eta, zentroetan baduzue zeregina, bertako klima aldaketa murrizteari, eta bertako sentsibilizazioa burutzeari, eta, garapen bidean dauden herrialdei dagokionez, klima aldaketaren aurkako neurriak hartzeko plangintza eta kudeaketa eraginkorrerako mekanismoak sustatu nahi dira. Beste hainbat erpinetan ere landu da,
gai hau, baina ikastetxeetan ere, behar bada naiz eta ez duzuen zuzenean eragiten zuen jarduera formatibo horretan, bai egin daiteke sentsibilizazio mota bat garapen jasangarriari dagokionez. 14. helburua aurretik ere aipatu du, uren ingurukoa da, ozeano, itsaso eta itsas baliabideak mantentzea eta modu jasangarrian erabiltzea du helburu garapen jasangarriari begira, eta hemen badirudi hasiera batean murriztuta dagoela, edo batez ere itsasorekin kontaktuan dauden, edo kostarekin kontaktuan dauden zentroetara bideratutagoa dagoela, baina guri gustatzen zaigu hau azpimarratzea, izan ere, nolabait, egia da, protagonismoa izango dutela kostako zentroek eta ikastetxeek, baina hala eta guztiz ere denok gara erabiltzailea, izan ere itsasoko produktuak kontsumitzen ditugu denok, edo gure egunerokotasunean edo gure esialdean erabiltzen dugu itsasoa. Eta era berean oraindik ez daukagu oso argi non hasten den itsasoa. Ez da, barrualdetik edo lehorretik ere, bai Nafarroan, edota beste herrialdeetan, edo Akitania Berrian, Euskal Autonomia Erkidegoan ere ikusten dugu kutsadura, itsas kutsadura lehorretik hasten dela. Eta lehen puntuan hori aipatu da, murriztu egin nahi da, kutsadura hori, batez ere lehorrean egindako ekintzek bideratutakoa, izan ere hori gero ibaietara bideratzen da eta itsasoan amaitzen da. Mikroplastikoen gaia ere gero eta garrantzia handiago hartzen ari da, azken urte hauetan. Eta, behar bada ez da ardatz estrategikoetako bat izango, baina bai aipatu behar dugu, kontuan hartu behar dela eta bertan, azpimarratu beharko puntuak daudela. Laburki aipatu nahi genuke, ekosistema horiek babestu nahi direla, bestetik ozeanoak azidotaren aurre egin nahi zaio, bestetan arrantza ustiapenaz ere aipatzen da, izan ere, arrantza sektorea ez bakarrik ingurumen ikuspegitik, baizik eta gizarte ikuspegitik ere sarritan bertako eskubideak urratuta agertzen direla ikusten dugu, bestetik kostaldean eta itsasaldeko eremunenuko 10 gutxienez kontserbatu nahi da, bestetik arrantzarako diru laguntza mota batzuk debekatzea edo ahalmen gaineko arrantza eta gehiezko arrantza ahalbidetzen dituztelako, eta garapen bidean dauden herrialdei dagokienez, kasu honetan ere, beste helburu batzuetan ikusi dugun bezala, ezagutza zientifikoa areagotu nahi da, ikerketa ahalmena garatu, eta itsas teknologia transferitu, ezagutza hori izan dezaketa, eta azkenik, artisau arrantzan aritzen direnek itsas baliabideak eskuratzeko eta merkatura sartzeko dituzten aukerak ere erraztu nahi dira. Eta, azken puntua, ingurumen helburui dagokionez da, lehorreko bizitza babestea, lehengoratza eta modu jasangarrian erabili dadila sustatzea. Aurretik ere aipatu dugu, hainbat ikastetxeek badituztela berdeguneak eta ikastetxe horiek ere badirela ekosistema txiki batzuk eta hiri txiki batzuk, eta bertan ere berren zerbitzuak eta ekosistemak babestu behartuko, eta ez da bakarrik basoak edo mendi inguruak, baizik eta gure espazio txikiei ere erakin diezaioke puntu honek, beraz bertako basamortutzari aurre egin nahi zaie, mendi ekosistemen kontserbazioa bermatu nahi da, eta helburuak orokorragoak dira, hainbat habitat naturalen degradazioa murriztu nahi da, parte hartze zuzen eta bidezkoa ere sustatu nahi da, baliabide genetikoak erabiltzaren ondoriozko irabazietan, bestetik, amaiera eman nahi zaio ezkutuko izari eta flora eta fauna espezie babestutako trafikoari, bestetik espezie exotikoak ere badaude, eta ez bakarrik Amazonian, hemen badaude bertako tokiko espezie bereziak bai faunaren esparruan, bai floraren esparruan mantendu beharko genituzkeenak. Horrez gain, inbasoreak izango diren espezie horiek, espezie exotiko inbaditzaile sarrera murriztu nahi zaie, ekosistema eta biodibertsitateen balioak ere esartu nahi dira plangintzan, eta garapen bidauden herrialdeentzako ere, baliabide zangutsuak mobilizatu nahi dira basokudeak eta jasangarria bidantzatzeko, garapen bidauden herrialdei pizgarri egokiak emateko eta kudeaketa hori sustatzeko. Behar bada helburu hauek ez daude zehazki lotuta guk landuko ditugun familia profesionaletan, baina bai norbanakoari dagokienez, bai ikastetxeei dagokienez ere, honek ere badu eraginek neurri handiago edo txikiago batean. Vale. Vamos con el
Azken blokeari helduko digu, badakigu aurkezpen hau luzea dela, baina, bueno, azkenean 17 helburu aipatu behar ditugu, gehi bat, gero gehituko duguna. Baina, bueno, hemen ere beharrezko ikusten dugu, lehenik eta behin honi, titular edo lerroburu hauek gainditzea eta haratago joatea, nolabait ikusteko atzean zer dagoen eta ikusteko zein diren helburu hauen elkarreraginak. 16. helburuari dagokionez, garapen jasangarrirako gizarte baketsu eta inklusiboak sustatu nahi dira, guztioi justiziarako aukera erraztu nahi da, eta kontu ematen duten erakunde eraginkorrak eta inklusiboak sortu nahi dira maila guztietan. Zentzu honetan, hau agertu hemen erantzun gutxien jaso ditugun puntua da, 4 lagune bakarrik egin diote ekarpena puntu honi, eta badu, nolabait, bakeari eta indarkeriaren garapena murrizteko helburuari, edo justiziarako irisgarritasuna hobetu nahi da, edo, ustelkeriaren kontrako ekintzak hartu, eta, egia da, gai hauek ez dutela lotura zuzenik lanbide heziketarekin edo bertako familia profesionalekin, baina 5. puntuan, hor, erakunde eraginkorrak eta gardenak izatea kontu emango dutenak, aipatzen den horretan, 2030 agendaren testu inguruan, lehen aipatu gisa, jarraipen txosten horiek garrantzia ematen zitzaien, eta adierazleak eskatzen ziren nolabait jarraipena egiteko, nola dauden gure politika horiek ikusteko, eta gero hau, erakundeen mailara igotzen da, eta kasu honetan, eta hanek aipatu duen moduan, 12. ODS-ean edo helburuan, administrazio eta finantzen familian, sarritan, heltzen zaio, nolabait, memoriaren elaborazioaren gaiari, da, enpresek memoria horiek egiten dituzte, eta enpresetako askok, orain arte, erantzukizun sozialeko memoriak egiten zituzten, eta orain, migrazio prozesu batean daude, eta beste gisako memoria batzuk egiten dituzte, lotuago daudenak, garapen jasangarriko helburuen lorpenarekin. Eta, horretarako datuak biltzea ezinbestekoa da, aipatu ditugun adierazle objektibo horiek jaso behar ditugu, eta gero memoria horiek garatu. Eta garrantzitsua iruditzen zaigu hori edo aurrerapauso hori ematea. Horrez gain, bai Nafarroa, bai Euskadiren mailan ez dakit Akitania berriko egoera zein den, baina, ikusten dugu finantzaren ikuspuntutik gero eta gehiago eskatzen zaiela enpresei, epe batzuen barruan, baina finantzazkoak ez diren informe horiek gehitzea azken txosten edo memoria horietan. Hau da, kontabilitate datu horietatik haratago, bai eskatzen zaie minimo batzuk betetzea nolabait beste kontu emate batzuekin ingurumen datuak jasoz, eta hau batez ere helburuen ikuspegitik ere lantzen da. Honek, izan ere burek, ekarpena ere egin dezakete memoria hori dagokionez. Bestetik, bai formazioari dagokionez, ez? Baina bestetik, zuek ere lanbide heziketan ere batzuk aipatu duzue, 2030 agendari heldu diozuela, eta interesgarria izan daiteke estrategia horiek diseinatzerakoan pentsatzean nola egin kontu emate hori, izan ere honek lagunduko du estrategia elaboratzen edo garatzen. 17. Garrena, pixka bat ezberdina da, beste modu batera lantzen dute ere Nazio Batuen erakundean. Zen horrek hainbat gai lantzen baititu, eta hori da ezbarpen baliabideak indartzea eta garapen jasangarrirako munduko ituna bizi berritzea. Beraz, helburu honetan azpimarratuko dugu lankidetzarako indar baten egitea, gainera momentu honetan, eta uste dut nabarmena dela, krisi bat dagoenean, gaur egun pandemiarekin bezala, askotan garapenerako lankidetza ahanzten dugu, badago alde diruaren aspektua, baina gero badago ere lankidetza maila orokorrago batean. Bestalde, azpimarratu behar dugu ere, beraz 4. puntuan litzateke ekologikoki arrazoizkoak diren teknologien garapena sustatzea eta horien garapen bidean dauden
Eta horiek garapen bidean dauden herrialdeetara transferitzea, divulgatzea eta hedatzea. Eta gero badago ere, garapen jasangarriako politiken koherentzia hobetzea. Eta 2030 agendarekin ikusten dugu nola behingoz edo lehen aldikoz erakunde guztiak beren egin dezaketen agenda hori gauzak amonkomunean sartzen dira, beraz udaletxe batek, edo beste entitate batek, edo unibertsitate batek, edo lanbide heziketarako zentro batek, azten badira helburu horiek lantzen 2030 agendari begira, eta harremanak lotuko dituztenean beste erakunde batzuekin, ohartzen gara agenda hori partekatzeak errazten dituela lotura, uztartze edo aliantza horiek. Eta azkenik ere, eta oso importantea dena helburu honetan da, itunak edo aliantzak hori garatzeko sustapena egiten da helburu honen baitan. Eta hemen amaitzen dira helburuak eta lehen uste dut Angelek aipatu duela EASOkoak Euskal Autonomia Erkidegoan ekimen bat abiatu zen. Ezin dugu esan zer dagoen horrengi berean ez baita nahikoa sakondu, baina jakin dezazuen badago beste ekimen bat eta hori litzateke lurralde hizkuntza eta kultura aniztasuna sustatzea. Euskarari begira bereziki. Euskadin dagoen UNESCOren zentroak bideratu zuen hori Euskal Herriko Unibertsitatearekin lankidetzan, beraz Euskadiko erakunde guztiek ez dute hori betetzen edo ez dute adotatzen, baina batzuek laugarren helburuan txertatzen dute hori beste kasu batzuetan konsideratzen dute erakundearen arabera hizkuntzaren gaia askoz zeharkakoa dela helburu batean sartzerik ere ez duela merezi. Beste kasu batzuetan, bai, horrela egiten dute oso modu zeharkakoan, baina nik uste dute adibidez Euskadin herriko etxeentzat baliagarria dela helburua beharten bezala azpimarratzea. Eta horrekin ja bukatu dugu helburu guztien deskribapena, nahiko astu nahi izan da badaki, baina importantea zen pixka bat denek ulertu ezagun zer erran nahi duen helburu bakoitzak, eta batzuk jadanik horretan lanean dabiltza, eta interesgarria edurituko litzaiguke datozen aldietarako jende guztiak, helburu guzti horiek barneratzea, ulertzea, eta denek ezagutza bera izatea horren inguruan. Eta ikaslanetik aurkeztu igorreko dizuegu dokumentu hau 3 hizkuntzetan eta nik uste dut material hori erabil dezakezuela datozen saioetarako. Eta lehen erran dizuegun bezala, orain galdeginen dizuegu berriz sartzea menti.com horrian, eta galdera bera izango da, baina orain aurkezpenaren ondotik, ezta? Aurrekoan idatzia zen aurretik edo lehen, eta oraingoan izango da, hau zen, bai, lehenago, eta orain, gero, eman ditugun azalpen guztiekin, bakoitzak berriro erantzutea, orduan egia da, uste dut, zuetako askok jadanik lan egiten zutena garapen jasangarrirako helburuekin,
estéis, pues a lo mejor seguís viendo que, bueno, que los que habéis seleccionado previamente, pues Orduan baliteke entonces, bueno, dejamos aurreko espacio txandan para izendatu que dituzuenak veáis berdinak vuestra izatea, ez intervención, dago el arazorik. código se mete en Beraz, vuestro kodigoa ordenador. hemen gainean Vale, daukazu ere pues bai, hacéis lo ikusgai, mismo que antes, entonces, bueno, os dejamos ahora 5 has minutitos para zaitezte que eta podáis minutu contestar y batzuk vamos uzten rápido con la prueba. dizkizuegu, berriz zuen bozketa horri ekiteko. Vamos a esperar 2 minutillos más, que hay 17 respuestas por ahora, para daros un poquito de tiempo. Beste 2 minututxo itxarongo ditugu. Bueno, pues tenemos 17 respuestas, pero bueno, vamos a... Mazazpi erantzun dute, baina saiotatu gara ikusten ze alde dagoen Si alguien está contestando, aurrekoarekin, ez dakit puede oraindik, compartir, me parece que nos deja baina uste dut ja respuestas. hau kentzean ja bozketa aukerak Entonces, geldituko bueno, dela, vemos que bai? en general Beraz, ikusten dugu, todos han subido un orokorrean, poco, de hecho ya no queda ninguno en cero, zera, ni en helburu respuestas, guztiak casi todos están zerotik bastante gora altas las daude, respuestas. Entonces, bueno, pues vamos a gutxienekoa comprobarlo 6 para ver la diferencia. izan da, orduan 6 egite zen aurrekoa ikusten, ea, Entonces, veis bai, la imagen beraz, de ikusten antes, dugu aurreko irudia, bai, eta y oraingoa. efectivamente, pues todos aquellos ODS Eta que son como pues más transversales o nabarmen que antes a lo mejor ageri da habíamos comparado, helburu habría zeharkakoago más batzuk avanzados, orain pues, gorago como agertzen punto, direla. ¿no? De ver que a lo Beraz, mejor en un primer vistazo, horrek bueno, la respuesta erakusten que du dijo, pues yo me
hasieran helburuen irudi bat zenutela eta azalpenak eman ondotik, nik uste dut partekatuagoa dela, eta helburu bakoitzaz dugun irudia. Eta aurkezpenera itzuliko naiz eta Ainoari pasako diot mikroa bukatzen joateko. Muy bien. Vale, Bai, hau azken azken gaia dela, gaur landu behar duguna, bereziki ikusteko nola, alegia, urrian hasiko gara modu praktikoagoan lan egiten, eta ikusi behar genuke zeintzuk diren zeharkako gaiak 2030 agenda horretan, eta bereziki automozio eta administrazio eta finantza arloan. Beraz, aurkezpenean zehar ohartu zarete esan dizuegu ze eragin izan zezaketen helburu horiek aktibitatean, eta aipatu ditugu ere irakasleak, ikasleak eta antolakuntza. Gustatuko litzaiguke barkatu, zentro batzuk badabiltza lanean 2030 agenda aplikatzen joteko, beraz, guk proposamen bat egingo dizuegu oraintxe, baina zuei beste zerbait bururatzen bazaizue, arazorik gabe mikroa aipatzen duzue. Datozen saioetan egingo dugun lanean alde batetik ikusiko dugu zer rol izan dezakeen prestakuntza zentro bakoitzak helburu horien garapenean, eta gero gauza bera, baina arloka ere. Nafarroan ikusi dugu arlo desberdinak nola lantzen zituzten, eta guretzat esparru edo arlo nagusia litzateke prestakuntza jarrera eta enpresekin duen lotura, eta beraz hor garrantzitsua da prestakuntza eta lan merkatuan sartzeko aukera kontuan hartzea. Eta esan dugun bezala, lanbide heziketarako ikastetxeak edo pertsonez osatutako erakundea dira, beraz profesionalak dabiltza hor lanean, ez dira denak irakasleak, badira bestelako langile batzuk modu zeharkakoago batean lanean dabiltzanak, eta badira gero ere eraikinak, eta eraikin horietan badaude mantentze lanak, hobekuntza lanak egiteko, eta pertsonei dagokienez kontuan hartu beharko genituzke berdintasun kontuak, adibidez, eta eraikinei dagokienez kontuan hartu beharko genituzke kudeak eta sistemak, ingurumena hobetzeko sistemak eta beste. Eta azkenik ditugu ikasleak. Ikasleak dira gure prestakuntza jarduerako helburu nagusia, eta horiek transizio bidean daude eskolatik eta lanbide munduaren artean. Beraz, hor, helburu guztietan aipatu ditugu zeharkako helburu batzu, kirola, osasuna, jarrera egokiak, voluntariotza edo solidaritatean jartutea. Hori litzateke nolabait datorren saiorako urrian, alegia, hasteko proposamena, eta gero baliteke saioak joan ahala guzti hori pixka bat egokitzea edo aldatzea.
tenido en cuenta esta diferenciación o hay alguna otra cosa que hayáis Eta considerado? orduan, balen esan dudan bezala, ez dakit aldez aurretik jadanik badu norbaitek zerbait gehitzeko edo oharrik egiteko proposamen honetaz. No sé si alguien quiere hablar, ¿eh? No, Ez, Vale. ez du inork hitz egin nahi. Ados. Vale, pues en principio este sería un poco el Beraz, punto de partida hau para litzateke ese abiapuntua, trabajo que se empezará a desarrollar en octubre. urrian abiatuko dugu Muchas lan gracias, horretan, mi a esker todos los que habéis estado, merci beaucoup. parte hartu duten Paso guztioi, la palabra ja a hitza Jon, itzuliko técnica, diogu y, bueno, pues teknikako nos estaremos hasta Joneri, la próxima eta vez. guia agurra egiten dizuegu datorren saiora arte. Gracias. Muchas gracias, Ainhoa y Ane, a las Bai, dos, mila esker, por Ainhoa habernos eta Ane, hecho esta introducción a los egin objetivos de duzuen desarrollo sostenible. aurkezpen horrengatik. Yo creo, por lo menos para mí, pues Nik uste dut behintzat niretzat, más concreto una idea de bai, qué gauzak pixka bat ja significa lo que argiago antes pues dices, ikusten hablas de ditut, todos los objetivos y está bien tener zeren pues, egia un da, aspecto más concreto helburuak de es que en orokorki algún aipatu modo izan ditugu, baina ongi da, poder pixka bat sakontasunean sartzea eta como ikustea, hemos dicho, desde actividad formativa, nola organización uztartzen den gure jardunarekin. a todos, muchas Beraz, gracias, espero que guztioi haya eskerrik asko. sesión. Espero dut saio hau baliagarri izan zaizuela eta urrengoa urrian izanen da. Denboraz abisatuko zaituztegu izena ematen joateko. Eta gai zehatzagoak lantzen joango gara ordu arte. Hezkuntza edo prestakuntza jarduera, kurrikulumak eta helburuak, badakigu kurrikulumak alegia pixkanaka egokitzen joan behar dugula, baina saiatuko gara ikusten gure egunerokoan nola praktikan jardetzak egun helburu hauek eta kepa orain zuri. Eskerrik asko den hori, eta adosekoari eskerrik asko, nik uste nuen lanbide heziketan bagen eukala, hau kokatzeko nola kokatu, baina adosekuak askoz ere argiago utzi digute, eta apur bat egin dugu hemen lokalizatu puntu importantienak, eta hau ere bilanduko dizuegu zuei utzeko zuek eskema moduan, bai? Ikusten nuen, lanbide heziketan oinarrizko gauza bat egin dezakela, ikusi dugu sakoneko gauzak egin ahal ditugula, eta 2030erako gauza asko aldatuko ditugula lanbide heziketarekin. Kurrikulumean sartzen da, lan egiteko eran sartzen da, edizioak kudeatzeko eran sartzen da, gizartea hobetzeko lanetan sartzen gara, eta nik uste dut, honekin, espektro handia zabaltzen dela, guk lanen jarraitzeko, beraz. Eskerrik asko, eta urrian jarraituko dugu, jakinoz gure berri, eta dokumentazio hau bialdu dugu, zuek badaukazu dokumentazio guztia 3 hizkuntzetan, eta eskerrik asko danoi, eta ikusiko gara, mila esker. Agur. Mila esker zuei. merci beaucoup. Sí. Eskerrik asko, Kepa. Esker. Salut les amis, à bientôt. Mil esker. Hasta luego, gracias. Agur, eskerrik asko. Hasta la próxima, gracias. Merci beaucoup, au revoir. Au revoir, merci beaucoup. Eskerrik asko. Javier, zer esateko daukazu? Esku altzatzen zabitz?